Baina, etzan kale itxek ordu. Ja, kale itzan. Dena baserria. Ez ba, naiz hor plazan bizi, gu plazako bizan gara. Hende baserri. Baina, basarri. Basarri giro, ez dakit. Zema senide zatezue? Behatzi. Antiu, guztaz. Ama taro berretzan astezan gaubien gozi jotea. Horrak biotik. Kaixo, painon. Amo nahi? Hola, hartza zinean zain. Ni eskauta no. Ama erre zain. Ega. Eratu ira joan atzaken. Hostia. Ez nire lehortu. Artako bere, lehorra gaten. Ez nire horrekin duen. Gio basarrita beti maiorazkoa esatean bezala mangeatze zen, da gio beste kanpoa jute zena, otorduan gatikan, alen gati honen, etxea gara jartan ointzatezak. Ba, eskondu bitartien da nik uste. Da eskonduta gio basarri zehatze ziala, bai. Bastante unitu bat nahi duitzen, ez dakit. Herri txiki jazan nago eta oain hazi da, eta dano bezagutu eta... Etzan, kotxe bakarrik anota. Eta bakarrik kalilua. Botuak, eme kanko biken. Eta telefonoare herrin bakarra. Lokutoilua. Eta bagar nortan. Eta horra bixen bat hartzen bat zuen, horko utiozkorra, neskaozkorra, hola basarreta, enkarru bat ematen. Telefono hola zeitu zuen. Interesatia gainea, Betx inunez telefonoi? Inunez. Inunez. Eskola. Ayutamentu. Galetxean. Ayutamentu, zarria. Zarren, oain ez dago. Oain botata. Baina gudun ayutamentu bazan. Oain ez baina urdu. Oain do, kutxa. Kutxiotan. Eta horra jote ginen dena neskata mutil batea. Eskola. Nastu. Moderno. Baina gio Berdia jarri zuen, baina gu ala. Gioa, ziginen. Mutilian zago Don Andresa, eta neskontzako eta gio Parrulion zago soleoa. Baina gu hasi ginen garaien aurren hartan, neskak eta mutilia batea. Etxe hartan zan medikoa ere bai. Denak, Medikoa ere baita, eskolare baita, dana zaudenan. Etxe bizitzak, politarea bizitza ziren da. Eskolatik irten, da, etxe basarria zen, da, astua batxurra, zerbait joan dezan pronto, lani hartu. Errekreuan, etxea etorri behar izaten ensu bakargatzea, eta bagorrena nola izan erosten ikustea. Eta amona beti errekreuan nahi izatezun, ni etxea etorri, eta horaz hilori garekin. Etzar gehatzen, zerun saltuik garek ikutu gabe. Así que errosak errazatu barentzako, honentzako, estientzako. Gero ganeran doktrinea. Eunen batian. Doktrina ez bazan, doktrinik ez dala. Doktrinik ez dala. Guatoza. Apaizak, doktrina ez da gu esatetik, baina esan nu salto gara betartian pregunta egin zauta. Baina, gero esplikazioa. Galdera horrez esan egin? Zaizazen, batian, ez da sekulan araztu, urren. Zaizazen egin horrekin jatzen janden hola. Urren! Zaizazen da urrengo. Txoak egin jorri, kaskarek guek eta... Kaskareko da zemat aldiz, mingainak egitzia. Urria noizu. Zemat aldiz, behar jarriko garko mingakin. Nik kaskarrekoik? Ni mingaina askotan. Beste, nik ez. Baina beste inez. Baina hau txapeina garbitzeztan zokinea. Mingainakin ikbeatzen gurutzea. Ari karra. Zuen garetetako apaiz asko zendaduzen. Euskera. Gana basarritarra. Euskera. Ez da bera saltu arte euskera. Zain kapo handiek. Lanea etortzen kamiotik eta karrilia eta zependi bainetzen. Jatorrekoa, emendua. Handia badago, emendiko. Azpeitine bizitu geha eta antzematzen zaio, oaini antzematu itea. Tolosaldeko hau nik uste behiko garbigea. Esan izan duan. Nauzien berdintxu daudela nik uste. Esko da horretalduna. Hemen eskola aldetik segun asko euskera. Baina gero kalia hizkuntza berdintxu bat. Tetxean euskera. Galdun jendiaren umeke euskeraz da. Osaldo iteitxe euskeraz, ikastolan da ikasita. Gaina, aurretzen nahi da euskera. Nik uste jot irulatik etortzeanak, irulatik etortzea ikastola nota, ez gradutako dian, etxeako handigozten gara dian, euskaraz itzeiten. Arretako euskara direntzi gutxi du batutik? Herriko. Bai.
ulertzen nik uste errexago bezala. Denetan. Basarri mintzen. Baina, anuetan asko papeleran. Guadalupe eman dio Baserria. papelera, Guadalupe. Askok, Eta Irura, Mekaniko, eta hietxegoak, eta ganatagoak, eta hemen jautatik gana. Ateare asko inbergakoa. Hemen ikane kafea eta hormaiztegia, irizarrena eta... Igual, kanpo gehiago. Partituta. Bertako... Nik uste, enpresoita kanpotik agenda askotu. Han ezagatzeko lako. Lanbila. Eta batzuk kolokatzen iruran azerzo iruran, beste batzuk papeleran, bilatzen bare bazuen, ordu familia, aurrela igual gizonak etorri, eta gero Andriak, eta gero... Eta lan postu txarrenak behar izate zituen. Dena agontatzen zuen egin etortu zianen. Zutan da, zundon da, inok agontatzen zuen. Agontatzen zian. Hor iruran fundizioan eko fuertia bazan, Horra, beraztu ikunen. Erdaldu kanpotik etorri. Baina orduta sartzen ziren. Etxe baten igual jartzen zian pizton jende pila. Aurreko urtiak eta ondo pasagabe. Gu pesta bizaten soldata. Aztekoa, aztekoatzen zaten. Egin kantua. Gu pesta bat. Gutxi izan da, besta bat. Herriak baten azeitu. Kantina. Feli hua erotzen nungu, erotzen nungu. Zinea hori zian aberatxak, akordatzen naiz. Bombak oso onak zituen, zean Tolosan Kaileron dilan pasteleri baten. Claro, bomba jate bagin zinek ez, nik adibidez terdutesek ez. Baina horiek zinea jute zian da bombare bai. Eta, hola biltze ginen. Tiganda sali normalki Tolosa, festa nuntza, festata, festeto. Hemen dikan Tolosa plazan musika, eta frontoian behoti horren bai lia hola, area gutezianak, deskoatzen bazian ikasten mariatikan apizan. Bueno, gaztetxeaketare hemen badaude herrine, eta biltzen dira. Eta ostiran iluntzian igual hasita, ziero kanbiatu da, ziero, eta gero lan batean, igual atxalde arte eta aitzegi izu gurasoei, klaro, goiz guztin loda, zer ustezu? Lehen gara iratien gula? Bai, arrandaik ebazen horron goizian jekin bihar, atxurrea, osega... Beste tamaino azkarrago igual, arrandaik dezulako. Gero herrita junit eginean, geoke. Ez Tolosa bakarrik, behin pixkatzen. Festata. Herriko festata. Eta gero izazkunea da jute ginen, maietzen da, eskuelkoan da dantzen kiana. Maiaz guztin izaten. Oinez ez genuen, etorri nahi izaten da, mutilei gabe zein moto baldu da. San Juanetan zian, baina gero inoretzen entortzen da. Berez San Juanetan da, baina Tolosan. Da San Juan aldu, gero korputxea pasazien. Toen korputxetan iki. Txistu dari, milona dira. Ez, oain bezala okiskoa, lau barrika ojarri, tablo jagota, lizarrak, oiko belazetik lizar ostuek eta garri, eta... Herrin grupo errabazan dantzarik, bertakuak, Da musika. Zehatzeko. Baina grupo errabazan dantzarik, bai. Eta egun baten festak zian hemen, da ebila intzun, da orduan Eliza itxila dakau, Eliza xantzen zimitu idua, eta han orkestina asizan jotzen, da puntaltzen. Baita gaina Barxian. Barxian. Pekazuta zan ordu nola, biskatan. Apa izan, Don Ramon etorri zan, guardasola hola gula, da jota puskatu etzun da, ez jontzizun gaina. Eman da, orkestina jotzeko. Hortzen da izian, Traskesan da zangizako bat da. Garrengo festak, oia festan bidaude benik, ja hortika pasagea, bueno, Kukuban, kontziertu. kanpatarotikan behera Kukuban bajaba, ono zatea. Asko kanbietu. Dantzataldiak, herrikoak eta kanpotik etortzienak eta aldatuz da. Ointan aldatuak, guretik honean. Nik irurako mutil batek ez segulan ez da antzikin. Guk amorazitxua bagin du. Baita guri izan da alako
Dik irurako mutilakin, itzeina, hola, itzeina, dantza, eta binez. Eta baina burla, alkarri, irura mala figura. Mala figura, otu sartzen. Eta anotarra tirritarra Como bestias. Pikia, ikerria. Ez ekirutzen inorretorko. Ez da, sobrestaban. Atera, hemenik atera. Herri txikia da, okarrago donik ez da hamo. Hemen ez da, atetxea itxuazko eta restauranta. Gauzein herri txikitan restaurantia, gazo. Bai. Hemen ez da. Agroturismo egitea bat ez da. Bertan eta... Hiru gaur egun. Sei. Dendak egu gutxi. Dentza, hoxe, Garai batien. Bakarra, bat. Hortik ez. Aragia saltzen zuen, eta botika eta hartzen bakarra, zizun aparata saltzen zuen. Bote mazina jaia txambien egingo eman. Ontsi itxiberri, ja. Oain baina dena oinetako eta erropatatoz. Gaur egun asko zabaltu itxezea, kotxe badaude eta reatonea, baina... Baina toros asko, Oain toros asko. Etxena famatu, mendik. Otsa hundiko. Aizkeneko ahora nola no. Hoxe. Pelotari gita baina. Campeón del mundo, regatista. Emakumea, Madriden. Guria puntistak izan dira. Aldaketari nagusina, iruditzen zait osasun aldetik. Medikuk bertan, medikua beti izan dugu hemen, Kanpotik etorrita, ala medikua beti. Don Luis. Garen beti dorroman. Gero, bizigean bizitzai, eguneroko bizitzai. Ez konparatu lehengoko bizitza damakigula. Bueltatuko antzinateke hogei urte lehenko. Antzinateke? Ez, aquí una caldezka, Y es. Ni ez, Ni ez. Lego bizimogu emateko. Ni ez. Nik etzak Lehengoko bizimodu bat ginez gaitu, bai? Gau, bizi behar dio. Hemen kuku daba. Anotarra. Kuku baina? Lego. Porque beko sozieda ire, kuku. Ba, ikusi garen. Ahora está toki garra dago,